Zirni zinitin, mitili? Neski. Bi mitili di. Mitili? Osoa Infinity daukazunean antzeman egiten da. Zatoz Euskaltelera eta eskuratu zuntzamaz wifi 6rekin telebista eta gigakopuru mugagabe duten bi muikor linea 59 € truke. Azken prezioa. Kontratatu 17 berrogeian dendetan edo euskaltel.eusen. Polizia hiltzaileak identifikatzeko saioak ez du emaitzarik izan. Pasaiako Sarraskiko poliziak identifikatzeko saio bat egin dute Donostiako epaitegietan, baina lekuko bakarrak Joseba Merinok ezin izan du 100% inor identifikatu. Komando autonomoetako 4 kideen hilketengatik lotuta egon daitezken 3 polizia egon dira saioetan eta saio gehiago egongo dira azaldu ez diren beste bi identifikatzeko. Santiago González biktimen familien abokatuak azaldu du egoera. Alegia 7 dira Merinok aurrez ezagutu dituen poliziak material grafikoan eta gaur 3 identifikazio saio egin dituzte. Familien defentsak aurrera egingo du Pasaiako Sarraskiaren egileak identifikatzeko eta epaituak izan daitezen. Kasua gaur ez da inor identifikatu ahal izan, gaur bakarrik 3 politi etorri dira, beste 2 politi dintzat falta dire etortzeko, batak zenbakiakin problemak daude, eta beste bat hilda dago, baina beste biak falta dire eta beste erruberak ego dira beste bioiekin, eta gure familiekin itzen da eta eta gure defentzak jarraituko dugu beste ardibide batzuk eskatzen. Erretretaren erreformarekin piztu duen sutea itzali nahi du Frantziako gobernuak, giroa baretu bere bakardadetik atera eta ekimen politikoa berreskuratu nahian, Emmanuel Macron presidenteak bi enkargu eman dizkio Elisabeth Borne lehen ministroari. Alderdi politikoekin bilera sorta bat egitea nahi du, geratzen den 4 urteko legealdian zenbait gairen inguruan gehiengoak sortu ahal izateko. Sindikatuekin ere batzartzeko agindua jaso du Bornek, baina ez erretretaren erreformari buruz hitz egiteko. Gai hori itxitzat jotzen baitu, zentsura mozioak ozta gainditu ondoren. Gobernuak enpleguari buruz hitz egin nahi du sindikatuekin, baina horiek ordea ez dute pentsioen gaia alboan utzi nahi eta erreformaren aurkako 10. protesta egunera deitu dute gaurko. Sindikatuen arabera, 13.000 lagun mobilizatu dira Baionan erretreten erreformaren aurka. Arratsaldeon, euskarari helduta hauteskundeen atarian Euskal Herrian euskarazek euskararen ofizialtasunaren gaia agenda politikoaren lehen lerroan txertatzea bultzatu nahi du. Bide horretan, hainbat mobilizazio iragarri ditu Leire Martínez. Nafarroan euskararen ofizialtasuna onartuko duen euskararen lege berri bat aldarrikatzeko hainbat mobilizazio eginen ditu Euskal Herrian euskarazek Nafarroan. Gogora dezagun indarrean dagoen euskararen legeak zonifikazioa ezartzen duenak herritarren hizkuntza eskubideen zatiketa eta urraketa eragiten dituela. Oraindik 3 eremutan sailkatuta jarraitzen dugu eta hortaz nafartar gehienen hizkuntza eskubideak ez dira bermatzen. Bada garaia euskara eta ofiziala eta kitxo lelopean bi elkarretaratze ekintza bat eta mobilizazio nagusi bat iragarri ditu Euskal Herrian euskarazek. Aprilaren 22an ekintza iragarri dute Bardeetan. Mobilizazio nagusia berriz maiatzaren 13an egingo dute Iruñean. Intza Gurrutxaga Euskal Herrian euskarazeko kidea izan dugu gaurkoan 11 telebistan entzun. Den abenduan 36 urte bete ziren Baskoentziaren legea edo euskararen Nafarroako legea onartu zela eta lege hark Nafarroa garaiko lurraldea 3 zatitan bereizten du. Euskaldunean, ez euskaldunean eta mistoan. Beraz, mobilizazio hauen helburua da aldarrikatzea euskara ofiziala izatea Nafarroa garai osoan. Eta horretarako maiatzak 13rako mobilizazio nagusia 13an izango da, 12etan Iruñan, eta aurrez Baskoentziaren legeak bereizitako 3 eremuetako bakoitzean egingo ditugu mobilizazioak eta lehenengoa Bardeetan izango da, eremu ez euskaldunean.
Basque Culinary Centerrek ardoaren prestakuntza eta ikerketarako zentroa irekiko du Araban. Edariak eta ardoak Drinks and Wine Campus izena izango du. Ardo proiektuaren bihotza izango da, baina beste edarien inguruan ikertuko da eta formakuntza ere eskainiko da. Nazioarte mailan erreferentziazko eta eszelentziazko zentro berri bat sortzen dugu momentu honetan. Oraindik lan asko daukagu egiteko. 2023an hemen aipatu ditudan gauza guztiak zehazten joan behar gera. 2024an nahi dugu jarduera batzuk egiten hasi eta gure helburua da 2025an eraikin berrietan, baina martxan ipintzea. Eta kulturan Iruñeko erraldoi eta kilikien konpartzak, karrikak musikaz eta kolorez busti zituen ezker eskuin larun batean ezoiko karrikadantzan. Goiz guztian zehar Iruñeko hiri gorputza ondarin materialeko kultur ondasun izendapena ospatzeko. Leire Martínez. Ohiko Iruñeko larun batetako giroari gehitzeko bertze ospakizun bat izan zen larun batean. Iruñeko erraldoi eta kilikien konpartsak karrikak musikaz eta kolorez busti zituen larun batean karrikadantzan, San Ferminetan eta San Saturninon bezalaxe. Goiz guztian zehar Iruñeko hiri gorputza ondare materialerako kultur ondasun izendapen ospakizunetan. Urtarriaren 25ean Nafarroako gobernuak interes kulturalerako ondasun inmaterial izendatu zuen segizioa. Larun bateko ekitaldi nagusiak Nafarroako Jauregiko lorategian eta udaletxeko plazan ospatu ziren. Eta kiroletan Gasteizko Araski taldea Erreginaren Koparen txapelketan lehiatuko da. Creo que es un regalo jugar la Copa. Tenemos muchas ganas de ir a Zaragoza. No podemos prometer una victoria, pero sí vamos a luchar y espero que vamos a estar aquí celebrando. Ongietorriak arratsaldean gaur albistegira. Pasaiako badian, Espainiako poliziak komando autonomo antikapitalistetako 4 kide tiroz hil zituenetik 39 urte igaro direnean gertakari haietan parte hartu zuen polizietako bat identifikatzeko ahaleginean ezagutze erronda eginda gaur Gipuzkoako lurralde auzitegian. Denera 7 agentek hartu behar zuten parte, baina 3 agertu dira goizeko saiora. Joseba Merino da Sarraskitik bizirik atera zen bakarra eta hark esan zuen Segadan parte hartu zuten polizietako bat ezagutu zuela dokumental batean. Hori esan ondoren, Gipuzkoako lurralde auzitegiko epaile batek kasua berriro irekitzea erabaki zuen. Kasua gaur ez da inor identifikatu ahal izan. Gaur bakarrik 3 polizi etorri dira, beste 2 polizi bintzat falta dire etortzeko. Entonces, como no hay identificación al 100%, se puede señalar a nadie. Estatu violentziaren kaso garbi-garbila da, estatu terrorismoaren ezaugarriak dauzkana, zema bala behar die persona bat hiltzeko, ze krudelkeri zentzan da. Eta xirrikito bat irikita dan bitartin, aleginduko gea, gure zenideakin intzuten pasakeriare impunitatean ez lagatzeko. Eusko Jaurlaritza
nork erabakitzen du famili batzuei txostena eman eskubidea dakatela txostena jasotzeko eta beste batzuk ez. Hauek dira biktima guztiak berdin tratatzen dituztenak. Eta gai aldatuta pentsioen erreformaren aurkako 10. protesta eguna dute Ipar Euskal Herrian eta Frantzian. 150 manifestarik Biarritzeko aireportua blokeatu dute goizean. Gauzak horrela, pentsioen erreforma ez aplikatzeko aldarrikapenek hartu dituzte kaleak berriro. Krisi soziala eta politikoa sortu du pentsio erreformak. Gainera, erreforma parlamentuaren bozketarik gabe onartzea 49.3 dekretu erabilita manifestazioak auspotu ditu. Sindikatuen, oposizioaren eta herritarren haserrea areagotu da eta kesak kaleratera dituzte. Istiluak egon dira egunotan eta berriro piztu da halaber poliziaren erantzun bortitzari buruzko polemika. Tentsioak maila altuetan jarraitzen du eta aldi berean presidentea ospea galtzen ari da. RTL irratiak argitaratutako azken inkestaren arabera 6 puntu egin du bera eta herritarren 28%k soilik uste du bere ekintza positiboa dela. Egoera horrela, giroa baretu nahian Emmanuel Macron presidenteak bi agindu eman dizkio Elisabeth Borne lehen ministroari. Batetik, alderdi politikoekin batzarrak egitea nahi du. Zehazki geratzen den 4 urteko legealdian bere bakardetik atera eta ekimen politikoa berreskuratzeko. Bestetik, sindikatuekin ere biltzeko esan dio, baina ez pentsio erreformari buruz hitz egiteko. Gai hori hitzitzat jotzen baitu zentsura mozioak gainditu ondoren. Gobernuak erosahalmenari, enpleguari eta zerbitzu publikoari buruz hitz egin nahi du sindikatuekin. Sindikatuak berriz ez daude amore emateko. Oraingoz ez dirudite presioa murrizteko prest daudenik, euren deialdia karrera ona izaten ari direla ikusita. Historian erregistratutako jende gehien mobilizatzen ari baitira. LAB sindikatuak 1.080 euroko gutxieneko pentsioak aldarrikatzeko gizakatea egin du gaur goizean Gasteizen. Bi urrats zehatz planteatzen ditugu. Lehenengoa da, gizarte segurantza kudeatzeko eskumena eskualdatzea, EAeko estatutuak badauka aurreikusita aukera hori, eta iruditzen zaigu arauketa ere eskualdatu beharko litzatekeela, baina behintzat gizarte segurantzaren kudeaketa eskualdatuta, urratxiki bat emango genezakela gizarte segurantza propio baten eraikuntzan. Eta bigarrena da, eskatzen diogu Euskal Pentsionisten mugimenduak aldarrikatzen duen bezala, osagarritzea pentsioak, gutxieneko pentsioak 1.080 euro bitartean, 1.260 euroen norabidea. Eta pentsioen erreformaren aurka batera mobilizatuko dira ELA, Galiziako CIG eta Kataluniako Intersindikal sindikatuak. Espainiako ministroen kontseiluak martxoaren 16an onartu zuen pentsioen erreforma. Astearte honetan, ERZ-ren babesa lortuta, erreforma onartzeko sostengu nahikoa lortu du Espainiako gobernuak. Hemen esaten zaiguna da, 50 urte baino gutxo dauzkagun hori, murriztuko zaigula pensioa. Luzatzen delako, 2040 urtetik aurrea, kalkularako erabiltzen dien urteak. Orain 25 dira, bere garaian 15 urte ziren, bere garaian 8 ere bai, eta orain eramango da 30 urte arte. Eta horrek jaitsiko ditu etorkizuneko pentsioak, ez?
Protestak hizpide Ipar Euskal Herrian, etxebizitza eskubidearen alde mobilizatuko dira apirilaren 1ean Baionan. Modu honetan, herrian bizi plataformak legean, administrazioan eta zerga sisteman eragin nahi du. Etxeen eta lurren merkatu bortitza, espekulazioa da bilbere gisa, entzunaraz dezagun herriaren hitza, denon eskubidea da etxe bizitza. Zateros ahalmen murritza, bigarren etxeentzat eskainirik giltza, herrian bizitzea da lehen balditza, denon eskubidea da etxe bizitza. Eta aurtengo Frantziako turraren lehen 3 etapek Euskal Herriaren zati bat zeharkatuko dutela aprobetxatu nahi du gure eskuk Euskal Herria nazioartean proiektatzeko. Lasterketa uztailaren 1ean hasiko da Bilbon eta Gasteiz, Donostia, Zornotz eta Baiona daude bere ibilbidean. Gure eskuk azaldu duenez, Euskal Herri osora zabalduko den ekimen bat aurreikusi dute. Egun onda eskerrik asko. 2023ko Frantziako turra Euskal Herritik abiatuko da. Lehen 3 etapak bere osotasunean gure lurraldetan hasi eta amaituko dira. Lehena uztailaren 1ean Bilbon hasi eta bertan amaitu. Bigarrena ordea Gasteiztik Donostiara abiatuko da. Eta 3. Zornotzatik Baionara. Euskal Herritarrok turrari ongi etorria egingo diogu. Eta turrak duen nazioarteko oihartzuna baliatuko dugu Euskal Herria nazioartean proiektatzeko. Argi izateko, Europako txoko honetan 7 lurraldez osatutako herri bat dagoela. Nortasun propioa duena. Europako hizkuntza zaharrenarekin bizi dana. Eta Platerean jateko nazioarteko egunaren harira atzokoan eskola eta institutuetan sukaldea eraikitzeko eskari amankomuna aurkeztu zuten. Ikastetxeetan sukaldea eraikitzea. Hori eskatu diote 17 ikastetxe publikok Jaurlaritzako hezkuntza sailari. Bulkada bat eman bertzaio, eskaera hauei eta hezkuntza saila hasi behar da, lehen sukaldeak egiten, sukaldea egiteko aldaketa bat dagoela, hezkuntza saila ja ari da sukaldeak egiteko asmoak daukaia da, baino egia da pausuak motel doazela. Kalitatezko menuak, osasungarriak eta jasangarriak aldarrikatzen dituzte, eta hori lortzeko bidean lehenengo urratsa ikastetxeetan sukaldea izatea dela deritzote. Guk argi daukagu eskolan sukaldea izatea abantaila handia dela eta bermatzen duela eta aukera ematen duela menu osasungarriak eta jasangarriagoak egiteko. Horregatikan uste dugu hezkuntza sailak bermatu behar duela ikastetxe guztietan sukalde bat izatea. Horretarako, gure Platera gure aukera izeneko kanpaina abiatu dute eta mugimendori esker urratsak eman badituzten arren, pausoak oso motel doazela ohartarazi dute. Errealitatea aldatzen ari da azken urteetan ikastetxe publikoetan. Orain dela urte gutxira arte, sukalderi gabe egiten ziren ikastetxe publikoak eta orain, lortu dugu pixkanaka aldaketak egitea. Hala, 2019-2023 azpiegituren planea jada, hildo estrategiko moduan jasotzen zen sukaldeak egitea ikastetxe publikoetan. Eta plan horretan ja 6 sukalde eraikitzeko helburua jasotzen zuen plan horrek. Hala ere, esan behar da baita ere, plan hori 2023an amaitzen da eta momentu 6 urtetiken 2 bakarrik egin direla.
Bestalde, egia da baita ere, beste ikastetxe batzuk sukaldia egiteko eskaera egin diotela hezkuntza sailari, eta, hezkuntza saila eskari horiek aztertzen ari dela. Duela 3 aste martxan jarri zuten kanpaina eta aurreikusten dute ikastetxe gehiago atxikituko direla. Izan ere, egun 500 ikastetxe baino gehiago daude Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan eta soilik eren batek du sukaldea. Horregatik hezkuntza publikoa kalitatezkoa izateko kalitatezko janaria ere exigitzen dute. Eskola publiko kalitatezkoa izateko, gero eta gehiago ezinbesteko baliabidea dela ikastetxean bertan sukaldatzea. Hezkuntzaren arloarekin jarraiki Areta ikastolako 2 urteko gela ez dute itxiko. Ander Añibarro Klaudioko alkateak iragarri duenez, hezkuntza sailburuarekin hitz egin du eta adierazi dio gelak bere horretan jarraituko duela. Alkateak azpimarratu du guztion garaipena izan dela, batez ere guraso elkarteena. Hainbat familia eta ume bertaratu ziren astelehen honetan Laudioko udaletxeko udalbatzara Areta ikastolako 2 urteko gela ez ixteko exigitzeko. Eskola komunitateak alderdien babesa jaso zuen. Gauean berriz Ander Añibarrok udalerriko alkateak sare sozialetan iragarri zuenez, hezkuntza sailburuarekin hitz egin ondoren adierazi zion gela ez zela itxiko. Lortu dugu. Aretako 2 urteko gela mantenduko da. Oraintxe bertan egon naiz sailburuarekin hitz egiten eta berak horrela adierazi dit. Asteburu honetan 100 pertsona bildu ziren Areta ikastolako 2 urteko gelaren itxieraren aurka. Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailak iragarri zuenez, gelak soilik 2 ume biltzen zituenez itxi behar zen. Ikastolako guraso elkartea horren aurka azaldu zen. Aiaraldea komunikabideak argitaratu duenez, familia batekin harremanetan jarri da eta albiste lasaigarria dela adierazi dio. Hala ere, udal gobernu taldearekin izango duten bileran bermeak eskatuko dituzte. Eta kulturarloan Angel Lertxundi eta Dan Kobastik zen idazleek hasiera eman diote Gutun Zuria jaialdiari, besteen irakurketak neur irakurketak izenburuko solasaldian parte hartu dute bi idazleek. Gutun Zuria abian da letren nazioarteko jaialdia. Gutun Zuria Bilbo letren nazioarteko jaialdiaren edizio berria hasiko da, 15. eta apirilaren batera arte idatzi, editatu, irakurri izenburupean elkarrekin hausnartzera gonbidatzen gaituena. Martxoaren 28 eta apirilaren 1 bitartean ospatuko da eta antolaketa luze baten ondoren postasunez hasiera eman diote antolatzaileek. Gaur egun berezia da, oso pozik gaude Gutun Zuria 2023 astearekin batera. Prestakuntza prozesu guztiaren ondoren, jaialdi baten lehen egunak ilusioz beteta egoten dira. Gutun Zuriaren 15. edizioak hitzaldi musikatuak, eztabaidak, elkarrizketak idazlekin, tailer artistikoak, topaketak eskola publikoarekin eta argitaletzen aurkezpenak biltzen ditu. Azkenean jasotzen ditu, gaur egun mundu goraikide hontan idazleak literaturarekin lotuta, baina ez bakarrik literatura, baizik eta zabalago letrekin zerikusia duten idazle, artista, musikari, eta alik eta zabalenean, bai nazioartekoak, bai Euskal Herrikoak, biltzen ditu eta jarduera zabala eskaintzen du, nagusiki elkarrizketak izaten dira, hemen alondegian auditorioan egiten direnak, baina hortik kanpo ere bestelako jarduera asko egiten dira lotuta gai hauekin. Idatzi editatu irakurri lelopean ospatuko da aurtengo Gutun Zuria jaialdia. Urte hauetan guztietan izena lortzen hasi da jaialdia eta guk adibidez nabaritzen dugu asesoren taldean eta kontaktatzen dugunean nazioarteko idazleekin eta gehienetan askok ezagutzen dute, erreferentzia onak dituzte, bereien beste lagun batzuk edo etorri izan direlako beste urte batzuetan, edo ikusi izan dutelako programazioetan, eta beraz horrek erraztu ere egiten du etorkizunari begira jendea Bilbora etor dadin, ez? Orduan, egia esan, geroz eta referentzia handiagoa duen jaialdia da, bai estatu mailan eta estatu mailatik kanpo ere nazioartean, eta nik uste indar honen bidez ere aukera polita dela bai Bilbo ezagutzera emateko kanpoan eta alderantziz ez kanpoan egiten diren gauzak Bilbora ekartzeko. Jaialdia gainera funtsezkoa da euskal sorkuntza eta sortzaileen nazioartekotzean.
Urteak dira Azkuna Zentroarekin elkarlanean ari garela, Euskal Sorkuntza eta Euskal Sortzaile nazioartekotzean, eta ja bigarren urtea dugu Gutun Zurian ere elkarrekin lanean ari garela. Eta bikaina da, egia esan bikaina da Azkuna Zentroarekin lankidetza hau, eta bikaina da baita ere Gutun Zurian egon ahal izatea, guretzako mundu mailako erreferentziazkoak diren literatura jaialdi eta kultur zentroekin harremantzen gaituzuelako, edo zuen bitartez harremantzen garelako hain erreferentziazkoak eta hain importanteak diren nazioarteko eskenatoki horiekin. Idatzi, editatu eta irakurri. Kontzeptu horiek uztartuz egitera oparoa antolatu dute. Bueno, horren barruan izango dira alde batetik elkarrizketak, idazleekin, musikariekin, esate baterako euskal literaturari dagokionez, larun batean Eide Rodríguez eta Kati Xaigerri izango ditu gurekin elkarrekin hizketan, gaur Angel Ertxundi eta Danko Batxik egongo dira hizketan, eta gero bestelako batzuk ere izango dira, nazioartekoak eta hemengoak esan bezala. Hortik kanpo ere badia beste jarduera batzuk, beste publiko batzui, gazteagoei goizetan, eskoletara bideratutako jarduerak ere badaude, tailerrak ere egongo dira. Orduan, nolabait programa zabala da, eta nik gonbidatzen dut interesatu dagoenari webgunean eta programazioetan eta begiratzeko, ze hor ikusiko duzue, oso programa zabala izango duzuela. Gutun Zurian hitzak libruetako orrialde mugak gainditzen du, eta beste disiplina artistiko guztiekin hitz egiten du. Helburua da alik eta publiko zabalenari zabaltzea, ez? Askotan letren mundu hau ikusi izan dugu oso modu publiko oso jakin batzentzako ematen du izan daitekeela, oso publiko jasoarentzat, printzipioz, baina jaialdia saiatzen da hortik harago joaten, ez? Eta orrun esate baterako goizetan esfortzu berezi egiten da gazteekin literatura eta letrak gaur egun islatzen diren bestelako formatuekin ere lantzen, audiovisualekin ikusentzunezkoekin zerikusia dutenak esate baterako. Orrun, alik eta modu zabalenean prestatzen dugu programazioa, publikoa ere alik eta zabalena izan dadin. Askotan erlazionatzen dugu literatura oso gauza astunekin eta baina, nik uste jaialdi honek erakusten duela, hortik harago ere letrak bestelako modu batean hartu daitezkela. Literatura garaikidearen erreferenteak eta egungo narratibaren ahots berriak biltzen dira hitzaren inguruko topagunean, fikzioaren, poesiaren, saiakeraren eta nobelaren bidez. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan, gauren murru bat abestiarekin agurtuko zaituztegu, gustatuko zaizuelakoan besterik ez gure aldetik. Horiek izan dira arratsaldeak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eu satarian daudela eskuragarri. Gero arte.